bi bide eskatzen dute den. Gaur aukera gaindiket egin duten ibilbidea gutxik. Ez dut emozionatu nahi, baina duela 4 urte Federera behitu nuen gian. Laguntza eske, beraiek esan zuten gaixotasun arraroekin lan egiten zutela, eta ez diagnostiko gabeko pertsonekin. Hortaz, gaur ere eskerrik asko egin duzuen ibilbidea gaitik eta aukera horrengatik. Diagnostiko gabe bizitzea ez da bat ere erresa. Nik duela 24 urte konortea galtzen hasi nintzen, eta bizitza ez da bat ere erraza izan. Bakarrik sentitzen zera askotan. Eta egiten duzuna, gaur negarrein arren, emozionatu arren, egiten duzuna da horrekin gauza guztiei guztia gain ditu. Gauza latu meko nukena da, oso pozik nago ze Federren ibilbide berdinean gaude, baina nire historio pertsonala izan dela eta hezkuntza aldetik sustatu meko den utiztea hainbat gauza, diagnostikoa gabeko pertsonetzen naizelako eta errendimendua jetxe egiten delako. Hala ere, nire familiari esker, baina nire esportu pertsonalari esker unibertsitatea amaitu den duen. Baina gero hurrengo arazoa dator, intxersio laborala. Hortaz, ekintzaile izan naiz beti, beste aukerarik ez dudariko dut. Egun oso pozik nago, badaukat errekonozimendu sozial bat, minusbadia bat daukat. Ez dakiten arren zer dudan. Duela urte terdi bat hidroxeringomielia bat tokatu ninduten muinean. Zaila dirudien arren pozik jartzen zera izen bat duzulako, baina non dago gakoa nire sintomek ez datoz bat ikasi edo estudiatu den hidroxeringomien inguruan. Hortaz, izen bat eduki arren, horren beste urtez lortu nahi zenena, leku berdinak gelditzen gara, ez bai dago ikerketarik. Hortaz, duela 4 urte mugitzen hasi nintzen, elkarte bat egin behar nuen, eta nolabait fitxategi bat eratu behar genuen jo biztelako pertsonak topatu alizateko. Egun oso pozik nago, iaz nire enpresa eratu nuen erantzukizun sozial fuerte batekin, berez nahi nuena azala, barkateko zinatzen. Berez, erantzukizun sozial horrekin elkartea hornitu nahi nuen, hainbat ekintza bideratzeko. Guk ez dugu lan egiten gaixotasun konkretu bateri bideratuak, baizik eta osasunaren zerbitzura jartzen dugu bai artea, gastronomia eta kirola. Hainbat ekintza sustatzen. Berriak gara, ekintza gutxi egin ditugu, irailean neu bezalako pertsonak irailean neu bezalako pertsonak zailtasun asko ditugunak zurela surpeskolarekin diak dugu lanian batez ere integrazio lanak egiteko olako eskaintza emateko eta larunbatean nazioarteko gaixotasun arraroen egunean bestelako tailer txikitxo bat egingo dugu, non guztiok marra berdia mokotuko dugu eta kanta bat eratuko dugu. Ibilbide honetan pertsona zoragarriak edikotatzen, baina ez dut ahaztu behar, ibilbide honetan medikuntza naturalak eskaintzen dizun laguntza handia. Gauza askoz gehiago esan dezaken nahi ez dut gehiago luzatu nahi eskerrik asko.